Haupa, egunon, Katrin naiz, geltokiko koordinatzailea. Hori, geltokin gaude, nun gaude? Geltokin, garai bateko autobus geltoki zaharra da hau, eta Iruñako erdigunean dagoen espazioa. Zer da eskaintzen duzuena? Bale, gu orain tabernaren inguruan arituko gara, baina taberna hau badago proiektu oso baten barruan, ez? Eta proiektu hau bada kulturgune bat, ekonomia solidarioa, elikadura burujabetza eta kultura alternatiboaren bozgorailu den gunea. Badaukagu kultur jarduerak egiten dituen espazioa eta baita ere denda, pare bat eta taberna. Eta tabernan eta dendan saltzen ditugun produktuak edo transformatzen ditugun produktuak, kasu honetan adibidez, tabernan badira bertako produktuak, ekologikoak, sasoikoak, gero artisauak edo bidezko merkataritzako produktuekin ibiltzen gara. Bai. Izan merkatu azoka ekologikoa eta bar ere antolatzen duzu. Barkatu? Bai, azoka eta bar ere noiz behintetan badagoela. Bai, hori da, bai. Jarduera ezberdinak egiten ditugu eta horietako bat adibidez azokak egitea da. Eta azokak, bai, ekonomia solidarioaren inguruko azokak egin izan ditugu, antolatzen dituzte beste batzu, baina zati bat bere denetan da eta beste zati bat hemen gure espazioan antolatzen dira. Eta elikadura burujabetzarekin zerikusia duten azokak ere egin dira. Datorren hilabetean, apirileko lehenengo asteburuan adibidez da feria agroekologikoa, azoka agroekologikoa. Bai, eta dastaketak eta horrelako ekitaldiak baita, ez? Hori da, bai. Hori lantzen dugu, egia da geltokin elikadura burujabetza pila da lantzen dugula, ez bakarrik gure plateretan eta gure egunerokotasunean, baizik eta hori kata eta pila bat egiten ditugu, tailerrak, ardo katak egin ditugu, dastaketak, olio dastaketa, datorren astean kakao dastaketa daukagu, bidezko merkataritzako kakao dastaketa egingo dugu, showcookinyak, elikadura tailerrak, desente egiten ditugu, guk antolatuak eta baita ere udalarekin adostu ditugun ingurugiro museoarekin adibidez tailerrak antolatu ditugu, elikadurarenak. Gero produktore guretzako oso garrantzitsua da ekoizlearen papera, ez? Eta orduan ekoizleak ekartzen ditugu tarteka, beraien produktua nola egiten duten esplikatzen dute eta dastatzeko aukera egoten da ere bai. Zure kasuan orduan ez zara ostalaria, baizik eta lehen esan duzun moduan koordinatzailea hau ez delako bakarrik ostatu bat. Orduan nolako taldea zarete? Bale, ni hori koordinatzailea eta programatzailea naiz eta gu bagara kooperatiba bat. Kooperatibistak 5 gara momentuz, baina lantaldean 11 pertsona gara. 6 hilabete pasatzen direnean kooperatibista sartzeko aukera izaten dute beraiek eta guk ere bai. Orduan, arloka banatzen gara, arlo bakoitza independientea da, esan dezagun erabakiak arlo bakoitzak bereak hartzen ditu, amankomunean jartzen ditugu noski, baina tabernako arduradunek tabernako erabakiak hartzen dituzte, gero lantalde bileretara eramaten dituzte eta denon artean baiezkoa ematen diogu, baina eguneroko erabaki txikiak norberak hartzen ditu, ez? Eta ze hizkuntza erabiltzen duzue normalean? Erdera. Gehien bat erdera, norbanak hitz egiten dugunean, euskaldun garenen artean dana euskaraz hitz egiten dugu hori bai, baina egia da lantaldean badagoela jendea ez den euskalduna, orduan bileretan euskaldunen bat ez balin badago, erdaldunen bat balin badago barkatu, erdaraz egiten ditugu bilerak, bai. Baina bestela gure artean euskaraz. Baina jendeari arreta bai euskaraz? Jendeari arreta euskaraz. Lehenengo hitza behintzat euskaraz. Tabernan danak euskaldunak dira, eta beti lehenengo euskaraz hitz egiten da. Eta dendan, bi dendarietatik bat euskalduna da eta bestea ez. Baina Ainoak beti irripar batekin erantzuten du, eta egunon behintzat, zenbakiak ere ikasi ditu, eta gure filosofia bada enpresa edo ez, proiektuko
filosofia bada euskara bultzatzea eta biharko egunean ere euskaraz ez dakitenak euskara klaseak edo hartu ahal izatea, bezeroi arreta euskaraz egin ahal izateko. Bi galdera gehiago, nora deskribatuko zenuke hemengo giroa? Oso familiarra igual, ez? Alde batetik familiarra, eta gero jende kontzientzia duna ere, ez? Jendea badator geltokira badakielako zer den geltoki. Eta geltoki ez da taberna normal bat esan dezagun, ez? Hemen guretzako askoz gehiago da, ez da taberna normal bat. Orduan, hona datorren bezeroa badator bertako produktua dastatzera, badaki guk beti esaten dugun bezala izenak dituzte, gure produktuek. Orduan, jendeak hori eskertzen du eta hortara dator. Badago zerbait orokorrean faltan botatzen duzuna jendearen aldetik edo beste ostalarien aldetik tabernetan? Faltan botatzen duana? Ez dakit, ez. Egia esan guk orain arte jendearen harrerarekin oso kontentu gaude, eta oso gertukoa ere, ez? Ez da, hori, ni adibidez herrikoa naiz, herrian taberna bat izan dut, eta normalagoa da, ez? Igual hiri batetan ez da inpertsonalagoa da. Baina hemen ohartu gara, egunero badatorrela jende berdina, eta ere zerbitzariarengan edo guregan bilatzen du beste harreman bat, ez? Bai. Ni Alfredo naiz, eta hemen ondoan lan egiten dut udaleko langilea naiz. Iruñeko udaleko langilea naiz. Izan ere orain bazkaltzen ari zara hemen? Bai, bazkaltzen ari naiz lankidekin eta hemen goian bulegoak ditugunez, orduan oso hurbil eta etortzen gara, ni askotan etortzen naiz normalean bazera bazkaltzera eta hori. Nola definituko zenuke geltoki espazioa? Alde batetik atsegina, iruditzen zait oso atsegina, bazera eta zerbitzu hurbila, beste aldetik, eta elikadura, hurbila, ekologikoa, eta hori asko baloratzen dut benetan, ez? Nik Ural haurreskoletan lan egiten dut, eta haurreskoletan ere ditugu bazera menu hemengoak, eta proiektu gutxi gora bera berberekoa da bazera baloratzeko, gertutasuna, alde batetik garaikoa, gero ekologikoa, eta ekoslei zuzen produktuak hartuta edo erosita. Esango zenuke langileek egiten dutela lekua eroso? Bai, nik ikusten dut eroso, hurbila, atsegina, gustatzen zaila haiekin harremana, astean behin edo bitan etortzen naizenez, elkar ezagutzen dugun eta oso erraza da bazera harremana, eta gutxi gora bera jakiteko zer duten eta ezagutzeko platerak eta aldaketak eta sukaldaria ere ezagutu dut, eta hurbiltasun hori, zan nahi dut bazera pertsonala, asko baloratzen dut. Badago orokorrean tabernetan edo langileriaren aldetik faltan botatzen duzun zerbait? Ez, momentuz uste dut ni pozik etortzen naiz, benetan, hasieratik eta harreman pertsonalak egin ditugunez eta benetan erosoa eta zerbitzua ikaragarria, oso atseginak, atentuak ere gauzak ateratzeko eta hori. Beste tabernegi begira, adibidez, zerbait baloratzen duzuna eta faltan botatzen dena noizbait, hori agian noizbenka ez diren hain hurbilak edo beste beste leku batzuetan ere, Iruñan denetik nire ustez aurkitu dezakezu, ez? Eta orduan leku batzuetan atseginagoak ere edo atseginak dira eta beste batzuk, hotzagoak, ez? Eta denetik, baina hemen baloratzen dut, tratua eta elikadura bereziki ere. Geltokira bueltatuz, ze hizkuntzatan solasten zara normalean beraiekin? Euskaraz. Ze giroa dago? Ze hori giroa aurkitzen duzu? Nik aurkitzen dut bazera giro lasaia, harreman goxoak,
egiteko, eta gero batez ere nire ustez baloratzen dut soinua ere, ez da normalean beste leku batzuetan elikadura ere ona, baina batzuetan soinua edo zarata oso desatsegina, ez, ikusten dut. Hemen berriz, bueno, nire ustez badago soinua edo fonoabsorbentzia edo egokia pixka bat, bueno, pues, hitz egiteko gure artean mailan gaudenok eta hori hitz egiteko lasai, egokia eta elkarri entzuteko, ez? Horren arira, musika zuretzat garrantzitsua da? Ez, nik hobe dut musikarik gabe, ez? Hobe dut bazera, ni musika gogaitzen nau musikak, eta hobe dut bazera hitz egitea beste batzuekin eta hori. Ez zait gustatzen musika gainetik edo hor zarata bezala izatea bazkaltzen dudan bitartean adibidez. Hemen ekitaldi bereziak antolatzen dira, zuk parte hartzen duzu? Ez, normalean etortzen naiz, bueno, astean zehar lanean nagoenez eta geratzen naiz bazera arratsaldez lan egiteko eta hori, eta normalean bakarrik, bueno, pues bazkaltzeko astean zehar. Gero ekitaldietan badakit egiten direla, baina ez dut parte hartu, ez dut parte egin edo parte hartu, ez? Etorkizunera begira, baliteke bai? Baliteke ez dakit momentuz ez. Proposatuko zenuke zerbait? Bueno, agian elikadura bueno, pixka bat gehiago zaintzea garaiko produktuak eta hori, ez? Zera, pues ja borobiltzeko menua edo. Mila esker. Zuei.